gau epaiketa eta ondorio larriak pairatu zituen. Guk salatu nahi duguna da, hau ez dala kasu isolatu bat Euskal Herrian, segurtasun indarrekin guri behatokira, hainbat herritarrek azaltzen diguten bezala, segurtasun indarrekin harremanak izatea, azkenean botere harreman batetik eraikitakoak dira, eta horrelako izunak eta ondorioak pairatzen dituzte, euskaraz mintzatzen saiatzea gaitik, bai, ulertzen dutelako segurtasun indar batzuek desobedientzia bezala, baina baita ere, ba hori, segurtasun indar bat dituzten dugulako ez daudela gaituak ba, euskaraz herritarrak hartatzeko. Izaten dituzten ondorioak gaur esalakoak larriak izaten dira, baina askotan herritarrekin larazten digute ere, ba, gaztelaniara pasatzen dutela horrelako ondorioak espairatzearen. Salatu nahi dugu ere, batzuetan erantzun olkarkorra jasotzen dituztela herritarrek segurtasun indarren aldetik euskaraz mintzatzeagatik, eta ikusten ari gara ere nola udal batzuetako udaltzaingoen lanpoltzetan, adibidez, lanpoltza bukatzean beste lanpoltza batzuetako pertsonak sartzen dira, non hizkuntz eskubiderik edo hizkuntz eskakizunik ez duten. Horrek zer eragiten du, ba, gaur bezalako kasu larriek. Salatu nahi dugu ere, bueno, azkenean Bilboko udalak izan zuen jarrera kasu honetan, eta saiatu delako ba, beste bide batzuetan eramaten kasuak, eta eskubiak bigarren kasuak. Eta, bueno, berriki Europako Kontseiluak egin duen informe baten ere azaltzen daia nolatan adibidez ertzaintzan beharrezko neurriak ez diren hartzen agentoiek euskarazko zerbitzu bat eman dezatela.